Obrak bukatuta Hendaiako gune multimodala estreinatu dute. Elgarrekin deituriko proiektuaren helburua besteak beste trenbidezko garraioa indartu eta autoaren erabilpena saihesteko aterabideak proposatzea da. Bidasoaren bi aldeetan lan egiten duten 10.000 langilek mugitzeko baliabide berriak ukango dituzte. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioa Hendaiako gune multimodal berritik agurtzen dugu. Emankizunean gai hau aipatzeaz gain Ezpeletaraino joango gara, hantxe bertan errezebitu baitituzte Argentinatik etorritako biper ekoizle batzu. Ongi etorri! Hendaiako geltoki multimodal berriaren inaugurazio ekitaldia egin dute. Mugaz gaindi ibiltzeko garraio guztiak elkartzen dituen gunea. Elgarrekin izenekoa eta hain justu agintariek horixe nabarmendu dute. Orain geltoki irisgarriagoa eta ikusgarriagoa daukagu. Mugaz gaindiko mugikortasunaren mesedetan. Dans la vie de tous les jours. Egunerokotasunerako ezinbestekoa da. Bidaiariari berdin zaio Espainiara, Frantziara, iparraldera edo hegoaldera doan. Aukeratu duen helmugara ahalik eta azkarren joatea nahi du. Besterik ez. Cela signifie donc que nous devons travailler ensemble. Elgarrekin. Bakarrik azkarrago goaz, elgarrekin urrunago. Mugaz gaindiko erakunde desberdinek euren arteko lankidetza aurkeztu dute azken urteetan 3 proiektu izan baitira hemen aldi berean. Eusko tren geltokiaren eraberritzea, Frantziako trenbide sarearen geltokia hobetzea eta bien arteko plazaren birsortzea. Eraikin berria handitu da, sarbideak hobetu dira eta Eusko tren eta Frantziako tren operadoren nagusiaren arteko gunea oinezkoentzako antolatu da 2 geltokien arteko lotura erraztuz. Hendaiako gune intermodala Europar batasuna zeharkatzen duen korridore atlantikoaren katebegi estrategikoa bilakatu da. 17 milioi euro balio izan dute lan guztiek besteak beste, Eusko Jaurlaritzaren, Euskal Elkargoaren, Departamentuaren, Eskualdearen eta Udalen laguntzarekin. Denek goraipatu dute elkarlana. Horrela, zerbitzua ematen zaie urtean hemendik igarotzen diren 1 milioi bat bidaiariri. 700.000 topoan eta 300.000 inguru SNCF-ko tren zerbitzuan. Muga inguruko garraio guztiak uztartzen dituela Eusko Tren eta SNCF-ez gain, autobusak, taxiak eta bizikletak horixe nabarmendu dute. 83% des actifs utilisent leur voiture pour se rendre sur leur lieu de travail. Iparraldean 83%k autoa erabiltzen du lanera joateko. Asko da, dio Etxegarai. Gure asmoa da eskaintzak harmonizatzea eta garraio modu berriak proposatzea. 2030erako mugikortasun planarekin nahiko genuke 170-etik 150-era murriztea autoaren erabilera. 70% a 52%. Eta hau lehen pausoa izatea nahi dute bide luze batean. 2025ean Baiona eta Donostia elkartzea xede duen tren zuzen batekin. Horretarako, 3. trenbide bat sortuta. Ideiak 2022 partaidetzako aurrekontuak finantzatuko dituen proiektuak aurkeztu dituzte Hendaian. Egitasmo honen bidez Pirineo Atlantikoetako departamentuak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak 2 lurraldeak animatzen dituzten 17 proiektu garatzen lagunduko dute. Bakoitzak 20.000 euroko laguntza jasoko du. Bidasoan alde baretik bestera bizi gara eta askotan esaten dugu batak besteari bizkarra ematen diola. Baditugu oinarri sendo batzuk elkarlanerako eta honekin sendotu egingo dugu eta uste dugu hori dela bidea. Hautatutako proiektuak anitzak dira eta lurralde osoa kontuan hartzen dute. Ikusten dugu ere heben ez dela fronteraik eta fronteraik bate gabe hobeki giela guen artean. Migalde osoa, Euskal Herri osoa eta Siberua gerotik eta alde gainetik. Siberua beti hedatu da, Euskal Herrian bata bestetik frontera edo muga beste aldetik eta kultura aldetik beti onartu dugu
muga bi aldetako bizitza eta hori buruz behar dugu jarraiki eta lanian ari. Siberua probintzietaik txikiena da, mentuaz indar gaitza ekarten duena Euskal Herriare buruz. Proiektu asko eta askok zerikusia dute kulturarekin, hizkuntzarekin, gaztediarekin, ingurumenaren zaintzarekin, eta guretzako hoiek badira oinarri sendo batzuk, lehen osaten nuen bezala, zubia eraikiten jarraitzeko. Hain zuzen dirulaguntza jaso dutenen artean, Pierre-Paul Belzait siberutar artistaren ikusgarri berria dago, hitzez hitz deiturikoa. Uste dut bertsularitza gauza garantzitsua dela eskualerian, eta nik asko maite dut hasteko, eta hola nahastia pixka bat bertsulariaren ikusmoldea eta dantzaren eta komunikazioane hori desberdinak izanagatik, bata da hitza, bestia da korputzaren hitza, beti maite izan dut bestaldeko jendeekin lan egitea, bi motibokin, alde batetik hola da eskualeria sortzen, eta bigarren motiboa beti harrapatu ditut oso profesionalak eta fidelak ere bai. Kulturatik haratago ingurumerari lotutako ideiak ere lagunduko dituzte. Hala nola Euskal Herriko Erle Beltzaren babeserako sedea duen egitasmoa. Helburua da erlategi baten muntatzea bidajaina, erlekumean ezartzea eta erlategi horrekin erlekumeak ekoiztea eta saltzea ipajaldeko erlezainek. Zenta gaur egun den arazoa ipajaldean da kanpoko erlea jazak hainitz sartzen direla eta orduan genetikoki poluzioa daitzen dugun fenomenoa gertatzena eta erle beltza galtzen ari gira pixkanaka. Erakundeek borontate gehiagorekin partaidetzako aurrekontu honi segida emateko asmoa dutela adierazi dute. Nazioarteko proiektu baten baitan Ezpeletako Biperraren sindikatuak Argentinatik etorritako biper ekoizleen ordezkaritza bat errezibitu du Lapurdiko herrian. Egitasmoaren helburua garapenerako bidean dauden herrien arteko lankidetza sustatzea da besteak beste. 2008ko irailaz geroztik elkarlan bat abiatu dute Ezpeleta eta Argentinako Salta eskualdeko Katxierriko biper ekoizleen artean. Bai haiek eta bai guk ikasi pixkat biperaren historioa, haiek interesa dute hemen nola aurreratu giren turismo aldetik ze fama ekarri duen biperrak, nola antolatuak giren elkarte bezala, sindikatu bezala, eta guk ere haiek nola lan egiten duten teknikoki. Alor desberdinetan denek badugu interes pixka bat elgertrukatzeko. 2 urte hauetan internet bidezko mintzaldiak antolatzeaz gain apirilean Ezpeletako biper ekoizle bat eta sindikatuko teknikari bat Argentinara joan dira bertako egimoldeak ezagutzeko. Ekoizle bat joan dira ara dola 2 hilabete, han ikasi dute, baina egia hemen landatze sasoia dela eta oraindik pondu bat ez dugu egin, baina pondu zabal bat, eta horiek aste bat pasatuko dute hemen, ikusiko dute nola ari giren lanean, eta hori esker hasiko gira gogoetatzen. Eskualdunei arreta piztu diena da urgutirekin eta kasik ongarri kimikorik gabe moldatzen direla. Alor desberdinak baziren hageman hortan, bai teknikoa, biperraren inguruan, haiek ala ere lortzen dute balentri bat, han Argentinan, 2000 metrotan dira, 2000 eta 200 metrotan, eta biperra ekoizten dute nahiko ongi, baldintza lehorretan, eta badute aurrerapena tratamenduetan asko ari dira loreekin eta haiek sorturiko erremedioekin. Eta hori guretzat oso interesgarria da, zenta oraindik hemen kimiko pixkatera biltzen da, baina horren aldatzen ari gira. Katxin urtean 600 bat tona biper ekoizten dute eta orotara 400 bat laborari daude. Hangoa biperreztiagoa eta gorriagoa dela diote. Aquí esto es un poco medio picante. Hemengo biperra pikantea da. Katxin 3 mota egiten ditugu. Sedondo, kabudo eta zuek hemen duzuena. Guretzat biper luzea dena. Y lo que tienen ustedes que para nosotros allá es pimiento largo. Le decimos así nosotros. Oraingoan Argentinarrak Euskal Herrira hurbildu dira jatorri izendapenak arreta piztu dielako eta antzeko zerbait egin nahi dutean. Ez dute denominaziorik, ez dute sormarkarik, eta hori nahi dute lortu, zenta hartzen dira haiek goi mailako kalitatezko biper bat egiten dutela mendi horietan, eta haien biperra erosia da beste eskualde batzuetan, eta nahasia da beste errautsoren hobetzeko. Eta beraz,
haien izena eta haien kalitate hori ez da agertzen, eta hori nahi dute aldatu. Nahi dute zinez, baztertu, haiena egin eta valorizatu egiten duten kalitatea. Elkarlana beti baikorra da garatzeko eta pentsatu ahal izateko gure laborariek ere jatorri izendapena lortzen aldutela, beren ekoizpenak hobe saldu ahal izateko. Hemen antolatuak daude eta jatorri izendapena dute. Hori da ezagutu nahi duguna gure lurraldean ere gauza bera egin ahal izateko. Mugaz gaindiko gazteak elkartzeko helburua duen Kantuma koralak kontzertu eder bat eskaini duen daia. Imanol Elizazuren zuzendaritzapean ipar zein hegoaldeko gazteek eskainitako kantuekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!